Bihar maiatzak 27 hilabete honetako azken asteazkena dugunez, ohikoa den bezala, arratsaldeko 7:00 aurrera, udaletxeko batzar aretoan udalbatza ospatuko da. Eguneko aztergaiak honako hauek izango ditugu biharkoan. Bi lehenengoak tramiteak, hau da, aurreko bilkuretako aktak onestea eta udal organoen kudeaketaren kontrola. Hirugarrengoan, oinezkoen eta ibilgailuen zirkulazioari buruzko udal ordenantza aztertuko da, hasierako onespena emanaz. Laugarren puntuan, foru aldundiari lokala lagatzea erabaki behar dute. Bosgarrengoan, udaleko plantilla organikoa eta lanpostuen zerrenda aldatuko dute. Seigarren aztergaian, Zarautz lur hirigintzako udal sozietateko plantilla organikoa eta lanpostuen zerrendari hasierako onespena emango zaio. Zazpigarren puntuan, EA, EAJ-PNV, PSEE, PP eta EB Aralar udal taldeen mozioa. Gaia, Gazumeko parke eolikoari buruz. Ohikoa den bezala, udalbatzari amaiera emateko 8. eta azken puntuan eskari galderak helduko dira. Beraz, interesatu zuenok arratsaldeko 7:00 udaletxeko batzar aretora hurbildu eta gai hauek onartzen diren ala ez zuzenean ikusi eta ezagutu ahal izango duzue.